Serrano, ezin izan duzu Iruñarreko itzulia birabazin, ez da saiatu zaran, azkeneko kilometroetan horko jeten gora. Nola jundaguna eta batez ere iesaldi arriskutsu horrek urduri jarri zaituzte? Bai, bueno, hasieran iesaldi hori junintzaigu 2 minututa pikoa junda, baina gero lortu deu kontrolatzea eta azkenen harrapatu iteu. Baina, bueno, montaña eta dena nola jaira zita genekan, orduan ja lasaia hori karrera, eta saiatu naiz generala hartzen, baina azkenen ezin nintzen dut lortu, eta dena bat iritsi da. Bate iritzazte, baina Iruñeko zaldi zuriko malda honek asko erabaki dezake, segundo gutxingatik itzule irabazi zezake delako norbaitek. Bai, ze gaina ginean 6 pertsona denbora igualen, eta egia da, azkeneko kilometroetan aldapa gorak azanez, segundu bat atatzea erresa zala, baina nola justo indartsuna ginean, zaila eta luzein da. Zorionak. Eskerrik asko.